hasi gintzen. Abenduan, lantalde bat sortu genuen, arreta soziosanitarioan lan egiten dugun 6 pertsona bildu ginen, lantaldetxo bat sortu dugu, eta abenduan hasi gintzen ja elkarrizketak egiten. Hasi ginen nausien eta 75 urtetik gorako pertsonen listaua eskuan eukine, hasi ginen nagusienetik gaztienetara, eta gutxi gora bera higien 15-20 pertsona ingurukin geratzen gabiz, eta hilero egiten dugu egon garen pertsona horren inguruko deskargua, eta planteatzen ditugu zeintzuk izango dien hurrengo pertsonak nortzukin egongo garen hurrengo hilean. Ondorioak ez dugu zataraz, 4 txanda bete dugu, soin 5. txandan gabiz, eta kalkulo dugunaren arabera beste txanda bat geratuten jaku ondinon. Baina ikusten gabitzena da, jentia, Otxandizoko nausizek oso ondo zainduta dauzela, eta euren beharrak más menos kubrituta dauzkiela. Hala eta be, jentiak gustora hartu dau haurekin egotia, egiza da, oinarte elkartu gare 57 nausikin, eta 21 pertsonak ez daure prestutasunik adierazi gurekin egoteko. Esan leike igual nausi gaztienak ondo gazte ikusten die, eta naiz eta haurekiko jakin nahi duguna eta herriak behar dauena, aurrera begira zer ikusten da hori interesantia ez, herriak eskaintzia, hori izen dabe galdetu nahi duguna ez die ikusten gurekin egoteko moduan. Nausi guztiekin egon ostien, gure duguna da ekintza plan bat ipiniko martxan, eta ondio ez daukau definiduta zein izangoan pausua, baina bai ekintza plan bat burutuko dugu, eta horren arabera emango dugu hurrengo pausua.